Ongi etorri denoi, gaur hasiko dugun, saio honekin hasiko dugun, datuetatik tirakaren ibilbide berrira. Orain arte bezala datuak zenbakiak izango dira, saioaren ardatz, baina betiko moduan iritziekin, adituen esanekin eta erreportajekin jantzita. Eta ibilbide berri hau estreinatzeko, ibilbide berri hau hasteko, hondakinak, hiri hondakinak eta gaikako bilketa izango ditugu hizpide. Berriz ere, esango duzue akaso, bai, datuak ikusita badirudielako azken urteetan nolabait ere erlaxatu egin garela. Hasteko eta behin, datu bat 24 milioi kilo. Gutxi gora bera, horixe izan zen 2023an Debagoieneko mankomunitatean jasotako hiri hondakinen kopurua. Pertsonako ia 386 kilo. Eta zergatik esan dudan badirudiela erlaxatu egin garela? Entzun. Gaika bildutako hondakinen bilakaera azkenengo urteetan, izen da, nahiko, irregularra baino, horrezan daigun egon dala tarteka piko bat, eta gero pixkat poliki-poliki tendentzia jaitsierara izan da, ez? Aztertu dezagun bada bilakaera hori. Lehenengo eta behin esan behar da Debagoienean hondakinak gaika biltzeko bi sistema daudela. Oñatin eta Antzuolan atez-ateko sistema erabiltzen dute eta gainerako herri guztietan txartel bidezko sistema. Esan behar da, Aramaio Debagoienean dagoen arren, ez dela Debagoieneko mankomunitateko parte, baina bertakoek, Aramaioarrek, Debagoieneko mankomunitateko garbiguneak erabiltzeko aukera dutela. Eta behin hori esan behar da, Debagoienean 172,41 dela gaika sailkatzen den hiri hondakinen kopurua. Gainerako guztia errefusa izango litzateke. 172,41 hori iazko kopurua izango litzateke, eta bilakaera ikusten badugu, esan dugun moduan, urtekin berutza egin du kopuru horrek. 2014an adibidez, 149,77 zen gaika sailkatzen zen hiri hondakinen kopurua. 2016an izan zen finen ibili ginen urtea, hala hondakinen 180,19 jaso zen gaika. Iaz, esan bezala, 172,41 kokatu zen kopurua. Gaika sailkatzen dugu, baina ez garai baten bezain beste. Ea herritarrek zer esaten duten? Badakotzue oituria birziklatzeko hondakinak eola motan arabera sailkatzeko? Bai. Oindala asko hasi izanetik birziklatzen dugu eta saiatzen gara hoberen itxia. Hasieran bai esaten dozu, ezelako mobidia, baina gero ja oitzen zare eta oin ezin pentsa ez itxia. Importantia da hori, ez dela zela noa hori ez danok. Enterreko are basura hartien. Hasieran izan zen zaila, baina gero ja otxuta organikoa bere lekuan, plastikoa, papera, beira ez dut erabiltzen, eta bestiak bakoitzak bere lekuan. Sí, tengo costumbre, sí. Bai, badut ohitura, aldudan guztia behintzat. Azkenean, gure eragiten digun zerbait da. Bestela, zikina garela esango digute. Bai, biziklatzen du, errefusa plastikoak, kartoia eta dana, eta bai, normalean bai. Dana da, azkenengo urtietan, azkenengo 8 bat urtietan, pitinka baina berutza egin jau, berziklatzera botatzen den, edo gaika biltzen den kopuruak. Esatik uste oso izan aldala? Komodidadietik. Bai. Gentia apu bat naskatu dina, naskatu, nagitu. Eta horregatik bajauko zen. Perezia igual, emuten jakiela, ni adibidez batzutan azten naz igual etxian txartela, eta bai, pekatu egin dut, errefusiara, zabalik egondanian, aprobetsatu itxot egiteko, eta bestela, eskinatzo baten jartzia poltza. La gente también igual, muy dejada, pero... Jendea, akaso, oso axolagabea delako. Euskadin birziklatzen lehenak edo bigarrenak ginen. Hegoaldera bazoaz, han ez du inork ere birziklatzen. Porque vas por ahí abajo y ahí no recicla nada. Nik uste dut jentia perezien motzelako edo ikusko daut esango da, hau hemen bestia baita, otxuria galdu, ez dakit. Badirudi herritarrek nahiko garbi dutela arrazoia eta mankomunitatean?
Lehenengoko urtietan, hondakinen bilketako sisteman inguruko gaia, Debagoieneko biztanleok oso presente geuken zerbait zan, ez? Pilpilean egon zan gai hori, eta gainera eguneroko politikan ere eragin zuzena eukizauen. Gero segartatzen da, zerbaitetaz hitz egiteari uzten badiotzazu, ez? Azken finean, denporaren poderioz, poliki-poliki norbanakuen lehentasun erdigunien ez baldin badau, emuten da ahaztu itxen gauela, edo bintzat relajau itxen gare, ez? Eta nik uste dut azken finean horrek ekartzen dauela, relajo, entre comillas, horrek ekartzen dau pixka bat, portzentai hori, jeitxiera hori nolabait esan geike justifikau, ez da justifikau, baina arrazoitu genezakela igual arrazoi horregatik, ez? Bestalde, egisa zen, mankomunidadiak baita hasierako urtietan informazio eta kontzientziazio kanpaina asko inzituen. Eta egisa zen, bai da gure helburu datorren urtetik aurrera nik uste gauzak hitz egin bidala, gauzak esplikon bidiela eta kontzientzia itxeko ezinbesteko dela. Orduan, urren urtetik aurrera, gauko bai buruen berriz ere pizkat hori berreskuratu eta enbiarrekoak gu dauzkogun itxeko lanak baita, itxia. Hanok argi euki behar duguna, bihar bezala esailkatziak eta kartzan ondoritxoak baino, ondoritxoa da, baina da kaltia, izugarrixa, ingurumenei suposatzen duzun kaltia, ez? Eta gero bila ondorio ekonomikoak, noski. Jatorrixen ondo bereizten estan ondakina, askotan gero ezin izeten da ondakinen bereizketa plantetan behar bezala bereizi. Eta orduen ondorixoz, errefusia izetera pasatzen da. Errefusiau GHK kudeatzen duen Zubietako TME plantan bereiztia lortzen espada, erraustegira doie. Eta azken fine, dano dakigu ez, erraustegira pate horrek ingurumenari suposatzen dutana. Baina ondorio ekonomikoak ere badauzko ez, porque ondokinak jatorrixen bereiztiak bereiztian onura ekonomiko bat sortzen da. Jatorrixan gero eta hobeto bereiziz gero, ondakinen kudeak eta kostua murrizten baita. Ondakinen kudeak eta kostuan igoerak, herritarrek ondakinen bilketa eta kudeaketagatik ordaindu beharreko tasa igo beharra dauka. Datuetan ageridan bezala, 2016tik oin arte eginan jeitxiera hori errekuperatzea gutxienez erronka buruen eukibiko gauke. Ez dala asko lortutako zerbait, osea, demostrau dugu hori egiteko kapasak bagarela eta izen baginan izango gara, ez da? Gaikako bilketa herrika aztertzen badugu ikusiko dugu antzolarrak direla, horretan zinen ibiltzen direnak. Iaz, 167,45 sailkatu zutelako gaika bertan. Oñati eta Bergara etorriko lirateke gero, biak ere 174tik gorako tasarekin. Balantzaren bestaldean aldiz, Eskoriatza izango genuke 169,71. Batu zen bertan iaz gaika. Arrasaten apur bat gehiago, 170,41. Foko apur bat zabalduta eta Gipuzkoako mankomunitate guztiak begiratuta bakarra da Debagoieneko tasa baino hobea duena. Sasietako mankomunitatea, Urola Garaia eta Goierri bere barnean hartzen dituena. Gurien eta Sasietan bakarrik gainditzen da 170 marka eta mankomunitate batzuk 150aren bueltan daude. Besteak beste, Gipuzkoako hiriburua Donostia bere barruan hartzen duen San Marcos mankomunitatea eta Txingudiko mankomunitatea. Eta horrek guztiak 157,16 uzten du Gipuzkoako datua. Eta behin hiri hondakinak gaika batuta, ze bide hartzen dute hondakin horiek, hementxe Debagoieneko mankomunitatean jasotakoekin gertatzen dena. Behin hondakinak jasota gero, bereiztu, eta guk komunitatetik bai zerkako zerbitzua zein zuzeneko langileekin jasota gero, bakoitza bere bidea hartzen da, bai. Organikoa, GHK kudeatzen duen Bergarako konpost plantara eramaten da. Papera eta kartoia Arrasateko Altzaurtiko plantara. Kudeatzailea, Arregi Etxabe, ontziarinak GHK kudeatzen duen Legazpiko ontziarinen bereizketa plantara. Beira, berriz, Ekobidriok kudeatzen duen Laudioko plantara. Etxeko lioa Ekogras enpresak zuzenean jaso eta kudeatzen du. Eunki eta objektu berrerabilgarri txikiak, Emaus enpresak zuzenean jaso eta kudeatzen ditu. Eta errefusia, hori bai, balen hau komentau duten bezala, GHK kudeatzen duen Elgoibarko errefusiaren transferentzia plantara eramaten da. Orduan, azkenean hemen bakoitzak bere bidie dauko, ez? Eta hemendik zuzen dana
organikoa, papera kartoia, ontzi harinak eta errefusia batzen da. Gainontzekoak batu zein kudeatu komentatu ditudan horrek. Entzun dugun moduan, ontzi harinak Legazpira bideratzen dira, baina ez da bukatzen euren ibilbidea. Jon Ormaetxe Legazpira etorri gara, jakin minez, gure etxeetako plastikoa nora datorren, ez da? Guk ataratzen dugu plastikoa, kamioi batek eruaten dago, eta nora doia. Bueno, ona, Legazpiko sailkapen plantara, hau ez da birziklapen planta bat, baizik eta da sailkapen plantara. Eta ona, debagoieneko plastiko guztia, ona dator, ez da? Etxeetakoa. Bai, ontzi horiko plastikoa. Hori da, konta edazu zer dan, sailkapen planta bat. Hemen, etorriten dire kamiak, hartzen dure ontzi horiko plastikoa, eta etorriten dire plantara. Hemen bertan hartzen dugu pisua, eta sartzen dire almazenera. Almazenean hor bertan itxiten dira bidaiak, eta botaten dire zinta batera. Zinta horretatik lehenengo joaten dira eskuz inpropioak itzen direzenak eskuz kentzeko, sarriten jentia botaten ditu edozin gauza, ginarra paluak edo kristala, botellak, eta horrek aparte behar dire, zeren eta horrek gure sisteman ez dugu detektetan gero. Behin pasezkero hortik zailkapenetik, eskuz zailkapenetik, joaten dire boltza zabaltan den ekipo batera. Hor bertan, boltzak zabaltan dira, eta hortik joaten dira zintatara. Zintatan dauz sensor diferente, zelurak eta iman diferenteak, etorriak zailkapen dira material diferenteak. Zema material zailkatzen dituzu hemen? Hemen zailkatzen dira aluminioa, burdina, azero gitzen dela, polietileno alta densidadekoa, baja densidadekoa, PET, brick eta filma. Eta hemen egiten da sailkapen guztia, behin hori egiten danean, hemen atzean ditugun olako multzoak osatzen dira. Bai. Eta zer gertatzen da honekin? Honekin, plantak ekoenbesek egiten deukaz bere birziklapenak azkenegoak, eta hartzen deu eta eramaten ditu plantatara azkenengo prozesu emateko. Guk hemen egiten dugu prestetan duguz, eta gero horrek eramaten ditu. Hiri hondakinekin zehatzago esan da, bio hondakinekin lotuta bada, aztertu gure izan dugun beste gai bat ere, elikagaien xahuketa. Hau da, jan beharrean bota egiten dugun elikagaien kopurua. Eta 2022an Elika Fundazioak emandako azterketa baten emaitzen arabera, Euskal Autonomia Erkidegoan urtean 244.362 tona elikagai botatzen ditugu jan beharrean. Hau da, pertsonako eta urteko 111 kilo. Non xahutzen den gehien? Etxeetan gehien bat, xahutzen den elikagai kopuruaren 160 etxeetan xahutzen dugu. 126 dendetan, eta hotel, jatetxe, taberna eta katerinetan 112. 111 kilo pertsonako eta urteko, kontziente gara horretaz? Asko da. Ikusita jentia hemen janari faltan dagoela eta holan guztia. Uste oso momentututan ez dakiz zer, baina gero entzun da olako numero handi bat, ikusten da, den da. Hori da absurdo bat. Niretako, porque normalien jana ixe pinilike aprobetxau beste gauza batekin. Normalien rezikla egiten da jana ixe bai. Hori gorde frigorifikuen, o bestela beste komposizio batin jana ixekin. Eso es un desastre. Hori desastre bat da. Afrikan eta jendea hiltzen egonda kontu apurot gehiago ez izatea jana gordetzerakoan oso gaizki iruditzen zait. Nire etxian adibidez ez da hotetan ez ez, dana aprobetxatan da. Frigorifikoan usten dugunean gauza bat, eta ez badot erabiltzen 2 egunetan, azkenean oso txarto jartzen da, eta ni igual bota dut, igual letxugia bat dan osua sakarrontzira, oso bitxituekin eta atera da, eta azkenean hori ez du jan bihar eta sakarrontzira doa. Frigorifiko gauza normalien guk gorde itxen du, pero gero atara inbira kontrol bateko ibiro zu gorbe bai. Bestela ez da urtiek giratzen jana ixe. Y a veces pues unas cosas pues meto en la nevera también.
en el congelador. Batzuetan gauza batzuk izozkailuan sartzen ditut, baina datak begiratu behar dira. Ez duzu jango dura laupago hilabete iraungitako zerbait. Egisa esan da ez, gainera pixuan bizina zela. Eta buena hor jan, eta bestia, bueno. Kolori aldatu daukitzen moda, bueno, bota baina ez dela barrura. Erosi kontzientzia hauta ebai, zekan biozun eta planea hauta, eta importantia da gauzak ondo erostia. Elikaren azterlanaren arabera, elikagaiak botatzeko arrazoien artean daude, iraungita egotea, gaizki kontserbatuta edo hozkailuan ahaztuta izan ditugun elikagaiak izatea. Eta horrekin lotuta, Mireia Alberdi, nutrizionistarengana jo dugu, elikagaien kontserbazioaren inguruko hainbat gako eman diezagun. Iraungintze data eta data baino lehen artean kontsumitzeako diferentzia izango zen oso erreza. Lehenengoa, iraungintzea da noiz arte dan segurua alimentu hori konsumitzea, osasunerako, bai? Eta data baino lehen konsumitze hori da noiz arte propiedade organoleptikoak mantentzen dituan produktu horrek, bai? Zan nahi dau, ondiokan segurua da konsumitzea, data horren ondoren, baina gertau alda bigun haua egotia, edo zaporia pixkatxo bat aldatzea, edo textura aldatzea, baina segurua da osasunerako alimentu hori konsumitzea data hortatik aurrera. Iraungintze data hor bai zorrotzak izan biaga, konsumitzerako orduan, segaitxik, gertau alda bestela infekzio alimentario bat gertatzea, bai, geixegi proliferatzen dabelako bakteriak edo dana dalako alimentu hori bizirik egon dalako eta aportatzen duzkulako beti karga bakteriologiko bat, baina data baino lehen kontsumitu horretan, lehen esan bezala, aurrera hau kontsumidu aldie, propiedade organoleptikoak aldatzen diela. Zuk zabaltzen badozu paketia eta usain txarra igartzen badozu edo ikusten badozu itxura eskaxa daukala, orduan bai bota. Zenba denbora gehiago emon aljaun alimentuei, ez? Bueno, dexente gehiago emon aljau. Kasu batzutan hilebetiak izan lehizke, adibidez jogur batek nola esne pasteurizauakin egin da dagon, orokorrian, igual hilebete gehiago be emon aljau, ez? Edo pasta bat. Pasta batek denbora dexente gehiago auki aldau. Propiedadia galduko ditu, ez da ingoixua egongo, baina hilebete batzu gehiago emon aljau. Orduan, beti be freskuak dien alimentuekin kontu aukiko, eta gero ja prozesauta datozen alimentuak horretxekin denbora gehitxu hau emongo jau. Hilebete bat askotan izan leike lasai asko, bai? Zuke adibide bat, poltsako patatak denbora deixente gehiago irauten dabe ipintzen daben data baino gehiago. Orduan, ez di alimentuak konsumitzeko egunero, orduan aurrera, bi hilabeteko aldiakin konsumidu aldie. Hozkailuan, adibidez, haragixak, arrainak, 3 bat 4 egun, bai? Batzutan sartzen ditugu gauzak, eta astu itxe jau hor hozkailuan, eta arrainak, haragixak, eta erregoziak, 3 4 egun. Haragixakin indako gixauak eta hola, egun pare bat, bai? Arroza eta pasta askotan itxen ditugula, eta esaten du, azte guztirako hor daukat. Ez, arroza eta pasta ja behin kozinauta dagonean urrengo egunean konsumidu behar die, bai? Badaukelako hor bakteria bat resistentia dana beruai, eta ja behin kozinatzen dugunean, konsumidu inbia da alik eta azkarren. Orduan, hor bai gogoratzia jendia arroza eta pasta, 24 ordutako, 40 ordutako tartian konsumitzia. Eta adibidez, arrautza egosixak, horrek astebete irauten dabe hozkailuan lasai asko. Eta lekaliak adibidez, 2 egun be egon aldie prestauta hozkailuan. Izozkailua batzundako izaten dana bizitza errazten dozkun zerbat, aparatu bat, eta beste batzundako da, hor gordetzen dan toki bat, jana,
eta hor ahaztutzen dana, ez? Orduan, bueno, izoskailuan gordetzen danak be, badauka periodizidade bat gero etara alizateko, bai? Adibidez, oiazkoa, indioiarrak, frutilla eta baraskixak, behatzi 12 hilabete egonaldien bezala, aragixak eta arrainak 2-4 hilabete egotia komenigarria izaten, bai? Orduan, hortik aurrera, komeni daia etaratzia eta prestatzia. Eta askotan hor galduta geratzen hau jana. Horretarako oso interesgarria izaten da data ipintzia. Rotuladore batekin, ipintzia etiketatxo bat eta noiz sartu duzun izoskailuan, kontrolatzen juteko, ez? Jakitzeko noizetara, ez geratzeko hor galduta. Inoiz ez arriskatu, mesedez. Osasunerako ekarri alditu arazo larrixak, bai? Adibidez, oin hain famatua dan SIBO hori, kasu batzutan da SIBO postinfekzioso bat, bai? Infekzio alimentario baten ondorioz sortzen dan gaitza. Orduan, ez da bakarrik guk, berako eukidot eta egun pare baten fastidixo eta egon naiz, baizik eta gero ondorixo larrixak euki alditzu epe ertain eta luzera. Orduan, mesedez, zaindu gauza horrek, bale? Ze ondorixo larrixak auki alditzu, ez jokatu zuen osasunakin. Ez arriskatzea beraz onena, elikagaien xauketarekin lotuta azken 2 datu izan ere, xautzen dugun elikagaien 27% jangarria da oraindik ere. Beste era batera esan da, urtean 40 kilo elikagai botatzen dugu pertsonako Euskal Autonomia Erkidegoan, oraindik ere jateko moduan daudenean. Askotan, elikagai horiek nola aprobetxatu ez dakigulako botatzen dugu. Horrekin lotutako hainbat gomendio emango dizkigu segidan, elikaeneako sukaldari Ane Otegik. Bergarako elikaeneara etorri gara, Oxirondo azoka bizi berritzeko gaurkotzeko egitasmoaren bihotzera. Momentuotan dendan aurkitzen gara, bertan badira hainbat eta hainbat produktu gehienak bertakoak eta sasoikoak. Eta hemen helburu nagusia da xauketa saihestea. Hemen ikusten dituzuen produktu guzti hauek saltzen ez direnean, zeo zer egin behar da beraiekin. Guk etxean adibidez, uzta oparoa danean, lortu dezakeguna da, prestaketa aldez aurretik egitea, ez? Imaginatu hauek moztu eta penka guztia moztu eta salteatzen ditugula. Hori horrela eginda kongelatzea lortuko genduke eta produktua pixka bat iraupenan luzatzea, ez? Beste hainbat trikimailu ere erabili daitezke, erremolatxaren zurtoin, edo osto aldea ere erabiltzea. Tomate saltxan dijo oso ondo, ezta? Eta horrela beste hainbat gauzekin. Nik adibidez porrua danean hain txikia, bexamenetarako erabiltzen dut, eta hemen elikaenean ja famatuak diren porru eta gazta urdin kroketak edukitzen ditu. Beno, hemen ditugu kalabaza, kipula, oloa, gazta azala eta arraultzak. Konta iguzu, osagai hauekin adibidez, zer prestatuko diguzun? Osagai hauekin egin behar dugu, kroketa izen bateagatia da, baina bai izango dira halako bildutxo batzuk edo borobiltxo batzuk, oso aproposak, barazkia sartu alizateko gazteenei, edo barazkia horren beste jaten ez duten jendeari. Gaur kalabaza daukagu tipularekin, baina beste edozein barazki mota sartu genezake. Oloa erabiltzen dugu, gainera gluten gabeko izan daiteke, hortaz, zeliak ondako aproposa. Eta gazta guk azala erabiliko dugu, xauketa ekinalde hortara, trikimailu bezala, proteina iturri bezala gazta daukagu eta arrautza ere sartuko dugu pixkat tekstura emate aldera. Guk zartagian bukatuko ditugu, baina labean ere bukatu daitezke. Orduan oso errezeta erreza da eta osasuntxua. Orduan, guazen ikustera. Hori da. Lehenik eta behin, zurituko ditugu tipulak eta hasiko gara hau, lehen esan dizuet, erreza izango dela errezeta eta errezte aldera egingo detena da raiatu. Horrela etxean edozeinek lagundu aldezake. Azalak adibidez, nik dena gordeko dut, orain ikusiko dezute, baina azalak ere aprobetxatu egingo ditugu.
eta horrekin ere trikimailu batzuk emango dizkizuet. Elikaenean, barazki guzti hauek ekologikoak dira. Eta adibidez, tipularen kasuan, azalak, kanpoko azal marroiak, dauzka antioksidatzaile gehienak. Ekologikoak diren heinean, azal hau erabili daiteke. Eta han fondoan daukagu salda bat eta azal guzti hauek jartzen dizkiogu. Ondo garbitu, urotzetatik eta gero saldara bertaratzen ditu. Garrantzitsua beti ondo garbitzea. Bai. Eta ezinbestekoa ekologikoa izatea? Bueno, ekologikoa izateak bermatzen diguna da azkenean pestizida botatzen zaizkien hainbat produktu behintzet ez direla izango ez desegokiak gure gorputzerako eta ez da ere lurrerako. Eta ekologikoa ez den kasuetan, zer egin beharko genuke? Ekologikoa ez den kasuetan, azala ez da gomendagarria. Aprobetxatzea kasu horretan. Bai, ze hor pilatzen dira batez ere pestizidak eta produktu guzti horiek. Orduan, horiek ekidin beharko genituzke. Kalabaza pipak askok hemendikan ateratzen dituzte, zuk hau garbitu dezakezu, ur pixka batekin. Gero lehortu eta labean, gatz pixkatekin, jarri. Honekin, barruko guztiarekin, kabello de angel egiten zan garai batean. Hau da, hebra guzti hauek zuntz hauek hartzen zian, eta azukrearekin goxatzen ziren zartagi batean, eta, bueno, gozoa. Azkenen kalabazak ukurbitazea da, baina nahiko gozoa da. Kalabazaren azala, kasua ere izan daiteke, labean, txip modura ere erre daiteke. Zuk hauek jartzen dituzu erretilu batean, olio pixka bat bota, gatza, gustoko espeziak, orain gainera espezie pilo dauzkagu eskuragarri, eta horiek adibidez botaz, labean jartzen dituzu, eta zizka-mizka moduko bat antolatu dezakezu tita batean. Eta azalez ari garela hizketan, kasu honetan, aprobetxatuko dugu baita ere gaztaren azala. Bai, hori da. Gazta naturalak, industriala ez den gaztak, azkenean kanpoko zatia eta barruko zatia berbera da. Gazta lehortzen denean, kanpokaldeak hartzen du gortasun handiagoa, baina produktua berbera da. Niri sukaldean asko gustatzen zait, ze oso proteina ederra da. Ohituta gaude haragia edo arraia jatera, edo arrautzak, baina gazta esnekia den moduan, eta gainera gazta ona balin bada, larretan ibilitako behiena edo hauntzena edo dena delakoa, ikeragarrizko kalitate ona dauka. Eta Italian adibidez, gaztataz ere asko dakitela, azaletak, nondik inora. Pasta egiten dutenean, raiatzen dute, eta pastaren saltsa guztietarako erabiltzen dute. Orduan, guk ere berdina egingo dugu. Goiatz, nahasketa hau, pixka bat tekstura hartu dezan, gomendagarria da bere hortan uztea 30 minutu edo horrelako zer. Azkenean, barazkiak, tipularen likidoa eta baita ere arrautzarena oloak barneratzeko eta horrela geldituko zaigu pixka bat likatxua, baina oloak daukan zuntzori ere aterako da. Katea, erostera joaten garen momentutik hasten da, ezta? Ditugun erosketa ohituren arabera, gero datorrena ere, asko aldatzen edo baldintzatzen du horrek, ezta? Bai, dudari gabe. Azkenean, gure kontsumo ohiturak eragingo du zuzenean guk sukaldean zer daukagun eta zerrekin sukaldatu dezakegun. Ez da berdina oilasko bularrak erostea, edo oilasko oso bat erostea adibidez. Azkenean zuk oilasko oso bat erosten baldin badezu, harakinari eskatu dezakezu mozteko eta prestatzeko. Bularkiak alde batetik ipini, egatxak eta izterrak bestalde, eta karkaxa mantendu, ezta? Nik horrekin astebeteko jana, edo astebeteko oilasko kontsumoa nire etxean bermatuta daukat. Lehenengo gunean adibidez, bularkiak prestatzen ditut, izan daiteke plantxan edo moztuta dadotxotan eta salteatuta barazkiekin.
Gero, normalean, kongelatu egiten ditut bai izterrak eta bai egatxak, beste egun batean labean jartzeko. Eta karkaxarekin salda bat prestatzen dut. Lehen aipatu ditugun azal guzti horiek erabilita. Azalak eta puntak. Guk hemen gaur jarrita daukagun salda hontan adibidez, daude leka puntak, daude errefautxoaren zurtoinak, daude tipularen azalak, eta kasu hontan ez da oilaskoa, baina bai da txerrikiaren kostillaren ezurra. Baina, bueno, azkenean ez botatzea da kontua eta dena goxua erotea. Itxura ederra, Ane Otegik prestatutakoa. Zapore horrekin amaituko dugu saioa, baina ez ahaztu, saioa hasi beste zapore batekin, zapore gazi-gozoarekin hasi dugula 8 urtean, ia 8 puntu egin duelako bera, Debagoienean gaika sailkatutako hiri hondakinen kopuruak. Ea hemendik denporatxo batera, bilakaera berriz ere goranzkoa den.